Vino veritas dio latinezko esaerak. Ardoan egia dago. Egia alde dela ez dakigu. Baina edariaren historia duela milaka urte hasi zen. Historiak dioen egia da hori. Ardogintzaren lehen aztarnak Kristo aurreko 6.000 urte ingurukoak dira. Gaur egungo Georgian. Hortik mahatxondoa lantzeko eta bere frutuak edari bihurtzeko artea Mesopotamia, Egipto eta Greziako aitzinako zibilizazioetara hedatu zen pixkanaka. Mendetan zehar erromatarrak benetako aitzindariak funtseskoak izan ziren ardogintzaren kultura Europan zehar zabaltzeko, baita ere Euskal Herrian. Adibidez, gaur egun Nafarroako ardoa sormarkak guztira 18.851 hektare mahasti ditu bere baitan. Baina beste hainbat upategik ekoizten dituzte askotariko ardo motak lurraldean zehar. Deierri bailararen Zurukoain herrian, adibidez, Aroa upategiak ardo ekologikoak eta naturalak egiten ditu. Mahasti ekologiko, aitzinako metodo eta praktika biodinamikoei esker. Gaur, nola egiten da saioan, ardo bat eginen dugu. Oraina gara animalian ekatuak. Ara upeltegi bat da Lizarraldean. Upeltegia sortu zen ekologikoa, hasi zen 2000an beste upeltegian, hasi ginen lantzen 2000an, baino ez genuen upeltegia, beraz, bodegas lezaun hasi ginen ardoa egiten, 2010an arte. 2010an bai egin zen upeltegi berria, eta horre hasi ginen egiten geuk ardoa, eta ere bai hasi ginen egiten beste ardo batzuk eta zerbait desberdina. Baina marka Aroa hasi zen 2000an saltzen edo... Orain gaude 4 eta gauzak oso desberdinak egiten ditugu. Orain egiten dugu ekologikoa eta bereziki ardoa sulfito gabekoak. Jaio zen upeltegi ekologikoa modua, baino urtean zehar joaten zara ikusten ze eskatzen duen merkatua eta zer gauza berriak egin aldituzun. Bai Nafarroan baditugu upeltegi ekologikoak nahikotxo, beraz izan zen berez emateko pizkat egiteko zerbait desberdina, ez? Eta hasi ginen 2013an sulfito gabekoak frogatzen, nola egiten diren, eta egin genuen gure ardo beltz, sulfito gabekoa lehenengo ardo beltza, eta gero ja 6 urte barru hasi ginen txuria egiten, eta ere bai espumosoa egiten. Eta orain baditugu ere bai egin genuen beste ardoa barrikekin, sulfito gabekoak, eta berez zerbait gama desberdinak emateko, eskaintzeko. Oso desberdina da, urtean zehar desberdina da normalean enboteiatzen dugu, egiten ditugu botellak bete enboteiatu, baino mazbilketa garaian aldatzen da, azkenean adibidez ardo txuria, nahi baldin badugu hartu gauez, hasi behar gara 4 aldera o 3 aldera, baina normalean 6etatik ordu 2 arte egiten dugu lan, dela prozesu industrialago, eta horrela ere bai, egon algara etxean umetxorekin ere bai, oso garrantzitsua da, ez da bakarri lana. Azkenean, garrantzitsuena dela mahastia, nola etortzen den mahatsa, eta hor jartzen dugu interesa handia, gaur adibidez iparraizea ematen du, eta hori da gure lagun oberena. Gero ikusiko duzuen nola mahastiak daude iparretik hegoaldera, hori egiten dugu iparraizea etortzen dela hotza eta freskoa, oso ondo lehortzeko mahatsa, azkenean behar duguna da kalitatea handia sortzea mahastitik, oso sano, oso sasuntsua etortzea mahatsa, horregatik esaten dugu ez dugula asko egin behar, hori lortzen badugu ardoa bakarrik egiten da. Erakutsiko dizuegu garnatza bat, garnatza guretzat oso garrantzitsua ere bai Nafarrako mahasti berezia delako, eta gainera garnatza hau Aroa mutiko du izena, mahastitik pasatean mahastitik upeltegira ardoa egiten da, eta gero
pasatzen du 6 hilabete barrikan. Beraz, prozesu guztia ukitzen du. Nigandik urruntzen etengabe. Hemen jaiotzen da ardoa aurkeztuko dugula, ez? Aroa mutiko. Hau matxa mota garnatxa da. Ze klima behar duen? Bueno, behar dena, claro, hori da polita ardoaz, ez? Esan nahi dut, klimara beran aldatzen du nahikotxo. Gu gauden lekuan, garnatxa, mendiko garnatxa da, esan nahi dut, Nafarroan aurkitu alditugu garnatxa desberdinak hegoaldean eta mendiko garnatxan artean, bai? Gu parraldean gaudenez, deitzen dugula mendiko garnatxa. Horrek esan nahi du normalean direla freskoagoak eta struktura gehiagoaren. Noiz hori iraila eta urrian artean, hori beti izango da eguraldi araberan, nola joaten den eguraldia, ura araberan, oso lehorra baldin badator, igual aurreratzen da, eta oso beroa baldin badator aurreratzen da. Bueno, hartzen dugu, hori ja ere bai, depende zenolako matxa mota, baina aroa mutiko adibidez, hau hartzen dugu eskuz, baina badugu karro berezi batzu, badutela mai bezala bat, aukeratzeko eta kentzeko osto batzuk, edo matxa pizkat ukituta dagoena, selekzion modukoa egiteko. Jasotzen dugu matxa, oso gertu gaude, hori garrantzitsua da ere bai, eta behin bete eta karro hori, 2000 kilo inguru eraman aldu, beraz, eramaten dugu peltegira eta hor hasten dugu prozesua. Euski bat ez dala, berotzen du azala, beragandik ez bada, nekatzen da ez bada. Jaunak eta pobreak, abade eta besteak, eskalduta frantsesak, berdin dira guretzat. Ardo gorri nafarra, ardoriko berena, ardo gorri nafarra, ardoriko berena. Gizton gazte bat, arroke... Ekartzen dugu matxa, eta makina honekin joaten gara sartzen poliki-poliki, eta makina hau berizten du txertotik, kentzen du txertotik ez dugulako behar, eta ja geratzen gara bakarrik matxarekin. Sartzen du hemen, eta zulotik pasatzen da matxa, eta joaten da bera. Joaten da bera, eta bomba honekin ere bai sartzen dugu ona kupelara. Kupelera sartzen du zuzenean ona. Behin matxa sartuta hemen, hasten da prozesua kolorea eta aromak lortzeko, bai? Ari garen ardo beltz bat adierazten, sartzen dugu hemen matx guztia eta hasten da hartzidura. Hartzidura zer egin nahi du? Zer egiten duen legaminak jaten dute azukrea eta bihurtzen dute alkolaz. Horrek sortzen du karboniko pilo bat eta karboniko horrek ateratzen da eta ateratzen igotzen ditu azala gora, beraz behar dugu prozeso de remontado. Zer esan nahi du? Hartzen dugu, hemendik hartzen dugu likidoa, eta goitik egiten dugu dutxa bat bezala kolorea ateratzeko. Azkenean da infusio bat bezala. Infusio bat egiten baduzu, bakizu infusio horiek egiten duzula horrela, ez? Usten baduzu dana goian eta ez baduzu mugitzen, bai? Ez duzu asko ateratzen, bai? Baina mugitzen baduzu horrela, kolorea ura hasten da aldatzen kolorez. Gutxi gora bera horrela da, gauza ezin dugula egin horrela, nahiko zaila da, baina bai egin aldugula hori, baldin badira txikiak, adibidez hemen badugu tanke bat txikia, hori bai egin aldugula eskuz, ez? Azalak joaten zara kentzen hori baduen ez, azkenean
aromak eta kolorea azalan daude, bale? Beraz, behar dugu mazerazion hori egiten, bale? Behin amaituta, behin ja pentsatzen duguna ja ez dugula nahi gehiago atera, kentzen dugu likidoa, ja bihurtu dela ardoaz, hasieran badugu sukua, eta bihurtzen da ardoaz, bai? Kentzen dugu likidoa, geratzen dira azalak, baino azalak ateratzen dugu eta eramaten dugu prentsara. Zenolako ardo mota egin nahi duzun, baduzu gehiago, denbora gehiago, ala gutxiago, bale? Kasu honetan, nahi dugunez gero eraman kupelara, egurrezko kupelara, barriketara, behar dugu denbora pizka gehiago, nahi baldin badugu ardo gazte bat egitea, badugu gutxiago horrela freskoagoa da eta suabeago da edateko. Erremontau egiten dugu egunero, dastatu egunero, eta nola legaminak behar dute ere bai oxigenoa behar dugu oxigenatu. Eta sartzen dugu oxigenoa erremontadorekin. Sartzen dugu oxigenoa legaminak ongi egoteko. Ze gaizki baldin badaude, azten dira aromak pizkat txarrak. Ja gutxi gora bera, hartzidura amaitu da, ia. Beraz, erabaki dugunean ez dugula nahi atera gehiago azaletik, ekartzen dugu azalak, kentzen dugu ardoa, baino azalan badugu oraindik zerbait, badugu oraindik sukua, sukua ardoa. Beraz, atera nahi dugu eta horretarako behar dugu prentsa. Eta, prentsa hau bakarrik egiten duena da prentsatu horrela. Eta betik ateratzen da ardoa, nahazten dugu eta ja sobratzen dena guk eramaten dugu mastira abono egiteko, abono organiko egiteko. Venga, Joselu, kontazazu. Os voy a contar un caso, behin batean gertatu zena. Barkatu, baina por si acaso, ez dut esango dena. En fiestas de un pueblico. Hemen etortzen da, ekartzen dugu ardoa, lo egiteko, nahi dut. Egoten da, denbora luze bat, denbora hori izango da ardoa araberan, zen lortu nahi duzu. Beraz, gure kasuan, garnatxa honekin egoten da 6 hilabete, ze azkenean ez dugu nahi barrikako egurrezko aromak asko eman ardoari, baino behar dugu pizkat sartzeko pizkatxo bat, baina sartu ondo. Zan nahi du, mantendu ardoa bere frutarekin oso ongi, baino behar du denbora hori gure ahoa lantzeko. Hemen lantzen da ahoa. Gu egiten dugu lan Amerikako egurrarekin, Frantziako egurra, Europako ekialdetik, ekartzen dugu ere bai barrikak, eta badugu Nafarrakoa ere bai, baina hori nahiko zaila da lortzeko olako egurra. Egurra bakoitza ematen du zapore desberdina, eta nahi duguna da ez ematea asko, ze gu gustoko dugu, gure garnatxan gustoko dugu asko frutako aromak, beraz ez dugu eman asko nahi, baino horregatik erabiltzen dugu 2 urte, 3 urteko egurra. Gauza da, ardo kriantza da, hau da kriantza bat, gero zenbat egoten den, izan alduzu kriantza, ala ez, egoten bada hemen Nafarroan 9 hilabete baino gehiago kriantza izango da, baina baldin badago gutxiago, baina ezin duzu kriantza dela, baina azkenean kriantza da, baina prozesua kriantza da. Hori da, bueltatzen da kupeletara, hor prestatzen dugu
enboteatzeko. Gure enboteatua prozesua industrialagoa da, oso hartzen dugu botila putzik. Gure makina garbitzen du botila. Badugu prozesuan nun kentzen dugu haizea nitrogenoa sartzeko berez egiten dugunez lan asko sulfito gabe erekin ez oxigenatzeko asko, betetzen da botila, portxoa jartzen dugu. Eta joaten da etiketatzera. Bueno, orain tokatzen zaigu disfrutatzea, ez? Gure asmoa ardoa egiten dugunean dela izatea fresko, garnatxa bat, mendiko garnatxa bat, Deierriko Baie Ederriko Aranako tipikoa, eta hori saiatzen dugu. Gero ze lortzen dugu, gero ikusi horretarako dastatu behar da, ez? Orain dela 10 urte edo egin genuen certamen artistiko. Etorri ziren artista batzuk egiteko obra desberdinak, egurrezko, naturalki. Lanz art zen izena, bale? Beraz, konzeptua da naturalko gauzekin, gaso honetan ostoak, egitea zerbait, bale? Baditugu 4 aroa horrela, aroa laia, la rosa, mutiko eta jauna, eta danak dira gure teiatua, gure upelteiko teiatua, baino kasu honetan da osto bat, eta bestean lurra eta lore batzuk, eta hori da kontzeptua. Bueno, hori ere bai ardoa araberan kasu honetan, egia esan da dozein gauzarekin, ze nahiko freskoa denez, baina ez dela oso tanikoa, oso potentea, erabili alduzu edozein haragi txuria, baino ere bai jan alduzu txuleton, edan alduzu txuleton batekin, arazori gabe. Kasu honetan, ardoa 2023koa da, beraz, hazi ginen 2023an usta horretan ardoa egiten, gero egon zein 6 hilabete edo kupelan, baino bueltatu zen upeltegira, esan nahi dut, egurrezko kupelan, bueltatu zen, prestatu genut eta boteatu genuen. Eta hortik ja emotiatuta dago, ze azkenean ardoa behin sartuta ere bai hobetzen du. Beraz, komeni zaigu aurreratzea, enboteiatzea, eta 6 hilabete pasata gero, merkatura. Ardo bat, zerotik bukaerara.
25 hektarea upategia inguratzen duten 7 mahastietatik ateratako edabe naturala, mendetako tradizioaren lekukoa. Eta jana